Bueno, ba, gaur goizan etorri gara beste lagun bat, eta Jose Ramon, Martina Betxuk eta biok etorri gara itzaldi bat ematen, preso gaixoen inguruan aritu nahi izan dugu eta Jose Ramonek nolabait ere bere lekukotza eskaini digu eta bera preso gontzen guztira 30 urtez, tarte horretan nolabait gaixotu izan duzen larriki gainera eta marka paso bat jarri izan zioten eta kontatu du gutxi gora bera zentzu diren espetxetan egoten den bizibaldintzak eta bizibaldintza horiek nola eragiten duten jendearen osasunean eta nik esango nuke oso lekukotza freskoa eta hunkigarria izan dela eta nik neuke adirazi saiatu izan duenez batez ere azaltzen zeintzuk diren preso larriki gaixo dauden horiek eta zergatik hango zideratzen ditugun larri nahiz eta hiltzear ez dauden eta baina zelako bizikalitatea galeran dauden guztiak ere sarturik eta zenbat anioke kezkatzen gaituzten eraberean ez eta baterako zeintzuk diren preso horiek egor egun kaleratzeko aukera esango nuke ia ez deuzak eta ondorioz eta zer egiten dugun berekin eta azpimarratu nahi izan duen labiterea osasuna gero eta arazoa handiagoa ere badela kolektiboarentzat, presoen kolektiboarentzat, adinaren bat bestekotasuna gora doa eta orduan gaixotasunak gero eta presenteago eta ondorioz ba, bueno, no, ez dut izango alarma, baina nolabiterean ere egoraren larria azpimarratu nahi izan dugu egoraren gorria. Eta nahiko arrabots montatu da, boikoterako deiagon da, debekuak eskatu dira, ze iruditu zaizu, bueno, gertatu den guztia. Euskarri izango dut, orain dela 20 urte zetabaterako, honen bezalako itzaldi batek ezuken izango niongo problemarik, orain dela 2 urte edo 5 urte gutxi gora bere bai, etxeratak berak esatabaterako antolatu izan balu, honen bezalako itzaldiak eskenia ditugu toki askotan eta niongo arazorik gabe eta baten batek esplikatu beharko du, nola hartu dezaken minik bakar bakarrik zelatzen baldin baditugu nola bitere presuen egoera dramatiko guzti horiek eta nik ez dakit bentan jende horrek zer haute daukan buruan eta bihotzean eta baina tergibersazio nabarmena egoten ari donen inguruan eta ez zegoen eta ez da egon inolako motiborik horrelako arrabotzik sortzeko. Esandako ezerk ezin izan du inor mindu.